Segidan etorri Maialen eta Aimar. Gaur Maialen saioa ikustea etorri haiz, eta Aimarrengan fijatu haiz. Saioa bukatu eta ondoren plaza joan, Txoznako barran ertzen ikusi den Aimar, hortxe damakin, ordu erdi, beha zerbait esan nahi, ausardi bile, baina ausardi ez den etortzen, baina, pixkanaka, hasi haiz behan gana gertu batzen. Kantu horrek piztu dit magiaren printza, hori zan hori boza eta hori hitza, oain urruti da naio gertu obalitza, aizu zenbat bide da hemendik auritza, larai, rarai, rararai, hemendik auritza. Galdu egin gaitezke bidean barrena, hemengo kurbaldiz ez aldatxarrena, jakin berdina ez dela horra aipamena, goian zegoena eta behan dagoena, larai, laralai, laralai, behan dagoena. Odola bor jarrita izardiz blaitu, itxura mantentzeko behar nun lasaitu, liluratu egin hau ez bakarrik aitu, aizu gaur arte nola etzi zuten deitu, larai, rarai, rararai, etzi zuten deitu. Nola ez neri irten orain irriparrik, zure ustez holtzan badaukat indarrik, gaur arte naute deitu ez da urran beharrik, amezketan dakite pilotaz bakarrik, larai, laralai, laralai, pilotaz bakarrik. Pelotan zenbat asti guk galdu deguna, jakin gabe bersotan zela maitasuna, entzuteko ederra zan zure jarduna, eta begiratzeko Aimar txapelduna, larai, rarai, rararai, Aimar txapelduna. Begirako bikaina diozu seguru, baina holtza gainean ene zenbat gudu, asko izerditzen dut aizen bat apuru, jakin bertsolariek usaitxarra dugu, larai, laralai, laralai, usaitxarra dugu. Kiratsa baino ara, ze gorputz, ze zango, juandako lekuan eiten da bertango, bi mundu dira auritz hemengo ta hango, oain etxeraino etzera alperrik joango, larai, rarai, rararai, alperrik joango.
alperrik enaiz joango etortzeagatik. Baina ezetz bat eman behar dizut atik. Neretzako zar xamarrez altzara nonbait, baina zure laguna gustatu egin zait. Larai, laralai, laralai, gustatu egin zait. Hain gorputz ederta hain begirada tinko, faltsua gertatu da napar jatorriko. Kalabaza onartzen dizut bai mutiko, baino kantura etzera bela etorriko. Larai, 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 bela etorriko. Aserrean abari dut, hain ezpain ezean. Nik ere bakarrik lo eingo aldut etxean. Lagunan bilanoa zurian beltzean. Berriz itzuliko naiz, Deus lortu ezean. Larai, laralai, laralai, Deus lortu ezean. Altxa denok. Bueno, gaur San Bartolomeune bada, baina festatan hortaz gain disfrazeune ere bada, naiz eta honea behi dauta, ez du nitxure handik. Eta aurtengo disfrazeun honetan, gai bat jarri da 80ko hamarkada. Denok adin diferentetakok zeate, batzuk ja gaztaron harrapatu zintuzten, 80ko hamarkadak, beste batzuk ordun jaio, beste batzuk behan duxio, baina zerbait entzungo buen oski, 80ko hamarkadaz. Jakin nahiko nuke bertso baten, 80ko hamarkadatik ze azpimarratuko zenuketen, edo 80ko hamarkada buruz hitzeten hasi eta ze etortze zaizuen burua. Neretzako hau ez da ez gai aproposa, hamarkada hartan oraindik ez bainintzan osa, baino zerbait aitzera ideia bat hotza, nei asko gustatzen zait Seat 600-a. Nik naranjito gogoratzen dut hortan pentsatzen jarria, eta eteben marrazkiaien lendabiziko harria. Grebak langile krisia eta herri baten aldarria. Atxiloketak ta tentatuak egunkariko berria. Umearoa gozoa zentak garaia berriz larria. Larogeiean ze arazoak denborak dira inoiz mantsoak, gogoan dauzkat urte haietan eman nituen pausoak, eman nituen pausoak. Gu artean gaztetxoak, biurri ala txintxoak,
tagian inozoak, baina ez ditut inoiz aztuko, nerekin dauzkat jasoak. Behin amuritzak naufrago gaian, bota zituen bertsoak, bota zituen bertsoak. Lujan biozion garaiak berez, gogorrak zirela, pentsa zazpitik 17 orduan pasan itzela, kezka bakarrak jolasa eta dibertsioa zirela, nik pena daukat berriro ezin, naizela bizi horrela, naizela bizi horrela. Guardia zibilez lepo Hernani, nork hartzen zion tamaina, fabrika asko eta errekak, kolorea eta usaina. La pollarrekor zentzuten gendun, egia da ala jaina, saskibaloian jolasten nuen, zimatsua eta liraina. Inguru asko aldatu da bai, baina igual ez guaina, baina igual ez guaina. Zortzian sortu nintzen ni eta enago oso seguru. Pirineotan hizkuntzarekin zenbat lanta zenbat gudu. Ikastola bat jarri ziguten euskal kantu ta liburu. Orain euskeraz hartu daiteke baten batan buruz buru. Dena ez dago egina baina, zeo zer lortua dugu. Altxe, Unai Agirre eta Bixente. Biok bizilaunek zeate. Bixente oporreta juteko asmoa daukek, baino txakurre daukek eta hotelen ez dieuzten txakurre sartzen. Hoi dalata Unai bizilaunei eskatu jok, ea 15 egunez txakurre zainduko oteiken. Urtean zehar lana, kezkata okerra, aspaldian banuen, deskantsu beharra, baino txakurrarekin, det kezka ederra, apopilo hartuko, alde zuzeterra, apopilo hartuko, alde zuzeterra. Nere etxeko martxa ezin deta aguanta, 4 seme alaba ditut,
Kuadrilla galanta, ationa kaskatua, bulla eta kanta, orain zure seterra, besteik ez zait falta, orain zure seterra, besteik ez zait falta. Seterra hartu zazu, arren oraingoan esku honetan utzita, lasai nahi dut joan. Zel arazo dituzun, zuk etxe txokoan, denak zainduko izkizut, bueltatutakoan, denak zainduko izkizut, bueltatutakoan. Hori ere ez tegu, hain txarra izaten eta hasi beharko da, ondo eramaten proba egin nezake, uda hontan aurten txakurrak baldaki, jangabe egoten txakurrak baldaki, jangabe egoten. Orduro ematea, presisoa ez da, baino zerbait behar du, tarteka, gero eizerako ondo, egon behar du eta pentsu honetik eman, ta eunen bi buelta pentsu honetik eman, ta eunen bi buelta. Txakurrak du hilia, nausileak azala, ez nekin senyorito, bihurtu azala, kalian ibilbedi, zuk esan bezala eta pentsua berak, bilatu dezala eta pentsua berak, bilatu dezala. Nola opa txakurrari, kale gau gogorrak nik kitatuko ditut, gero ondoren zorrak ondo eginezkero, esandako obrak erdira ingo diteu, gero oilagorrak erdira ingo diteu, gero oilagorrak. Baina ezin diogu, erronkari eutsi esan dituzundanak, nik ezin sinetsi, ationa eronek, zidan erakutsi, txakurrak zorri asko, ta oilagor gutxi, zakurrak zorri asko, ta oilagor gutxi. Atxonak dena ez dizu, ondo erakutsi, zorririk ez du honek, oilagorrak gutxi, honena familia, bere hortan utzi zatoz oporretara, zakurreta guzi zatoz oporretara, zakurreta guzi. Uzten ez badidate,
Ez du mila zentzun, baina bizilagunai, behartzaio erantzun, utzi zazu hemen bera, eta lasai entzun, baina ez dakit berdina, aurkituko dezun, baina ez dakit berdina, aurkituko dezun. Segidan, Aimar eta Mendi. Atxe semek, zeate Aimar atxe eta Mendi semea. Gaur asteko konpra itxea junaiz, supermerkatua Aimar, eta sarreran Mendi semea topatu dek bere beste 3 lagunekin batea, ja, ateatzen, poltsetan zer daramaten beida hasiaiz eta bozka, ginebra, Kastelimon, Jagermeisterra. Gaurko gazteak ez daki festarik egiten, Zu ere aspaldian etzera ba irten. Urdailak aldiz dauzka mila erabilpen. Hauek erandakuan dago irakiten. Bozka dirudi baino barruan dura. Nik bozka ematen diot bilduri gustura. Nik ura edaten detetxian modura. Ez da oso normala gazten itxura. Nun dago patxarra eta nun da patxarana. Hoi da urrengo bueltan erosi bierdana. Poltsan ez aldaukazu aski zerredana. Gero beak edanko du sobrautako dana. Zuk ere hortan dezu apiziolatza. Horregatik ezpala da aina beratxa. Bazkal ordun ardua zer nolako martxa. Zuk biara munean usainan arratxa. Bihar esnatu behar zara lanerako. Baino bate gogorik ez edortarako. Ba hurrengo egunez ez zaraterako. Bilarrein bihar dana utzi etzirako. Total belarrak ere horregongo dira. Eta egongo dira bai zuri begira. Hobeto onduko dira euskitik euskira. Hobe duzu etxera goizik erretira. Edo zure gelara sartuko dut sega. Ta aterako zera berekin batera. Zu ere moztuko zaitut gutxi gora bera. Arrandara gurekin ausartzen altzera. Botilak bekin dakar indarta sasoia. Orain eman duzuna kriston arrazoia. Frontoiaren atzian haze botiloia. Zure lagun artean joko dugu goia. Zigarroa lapurua zer erretzen dute. Beste belar batetik nik esango nuke. Ez hautzen ez dudanik etzazula uste. Guaine eingo bazendu obia zenduke. Egongo zinateke pixka lasaiago. Belarretik ez harritik nik baitut nahiago. Zure txapak entzuten askatutanago. Aita ere semiakin aspertuta dago. Zergatik irten zara aitaren antzeko.
aman aldera irten banintza hobeto. Gehitxo bidira etxean argi esateko, Beraz kulparik ez detola irteteko, propillo ez detatera nere atxan antzan. etzaidazula altxazuk neri behatza. Gaztetatik antzera ganberru alatza. Aldatuko zarela badut esperantza. Benga segi juergara bertso saioa dago. Gaurkua bukatu data beraz akabo. Nere kontrura hartu arren irutrago. Nahiago det eikia Don Simon Tardo. Orain lagunen gana banua korrika. Hemen geratuko da zai aimarkarrika. Lasai mutil txintxua naizta lasai aita. Zaindu ezazu laguna eta zaindu karrika. Bueno, eta ja amaitzeko, Altxa Maialen eta Angel Mari. Bueno, peña, urtek ituen tatuaje bat nahi juela, oain arte eztek in, eta bueno, ja hartuek erabakie. Ordu hartu dek, eta sartu aiz Maialen tatuajistan denda, eta ber, ze tatuajekin ateatzea izen, no? Gaur tatuaje asko, jendea lekuko, nik ere egin behar dut, zartu orduko. Tatuajearekin alnaiz apainduko, Andonie gainarena dizut eskatuko, ze Sebastianena etzait kabituko. Ze Sebastianena etzait kabituko. Kopiatu nahi hori naiztadan arraro, zukala nahi badezu konforme zearo, Andonik egin zuen Sebastianek klaro, zuk ere Bularralde, Bizkaia Zango, depilatu ezkero lekua badago, depilatu ezkero lekua badago. Tatuajea nahi dut, ala jaun goikoa, ta zuri eskatzea ez aldet nahikoa. Hanketan egitea leku kritikoa, Andonirena nahi dut txapeldun kikua, baina Andoni nahi dut laroita bikua. Baina Andoni nahi dut laroita bikua. Eskari berezia baino ez da pena, hau artista izatea gerta litekena. Ipur masaileak dira terreno onena, Andoniren agurra hortxe jarri dena, eta aurrek aldean naufragoarena, eta aurrek aldean naufragoarena.
Zugana naiz etorri, alperrikan, eskatzeko ez daukat bate beldurrikan, tatuajea ez dut nahi, nik hemen birikan, gerriz behian einzazu, eginzuk hortikan, ta ez dezu txapel beltza jarri beharrikan, ta ez dezu txapel beltza jarri beharrikan. Nun egin eta nola daukazu aukeran, ni profesionala naiz zuk dakizun eran. Beraz gerritik bera, orko herri beran, izter zoko ta izar ta zerako zeran, nik ez dakit bizirik aterako zeran, nik ez dakit bizirik aterako zeran. Bueno, honetan txe guztia izango dugu hobena, ez da? Txalo bero bat, Aimar Karrika, Unai Agirre, Vicente Gorostidi, Angel Mari Peñagarikano, Maialen Lujanbio, eta Unai Mendizabal Mendiri. Beraz, altxa, zuen agurrekin bukatuko dugu, eta nahi dezuen arte. Nik bilo barik inoiz badaukat, nere 80 urtetan, esango diot kantu zaritu, nintzela behin amezketan, nun usoeri papurre maten, edo txindokiko krestan, denak bersotan aritzen diren, baita eguerdiko siestan, segizazue bersoa maitez, ta gozazazue festan, gure euskararen iturri zaharra, nun inoiz agortzen ez da. Ai Fernandoren bazter honetan, aritu gera peskizan, pelotarien herrian eta aralarpeko gerizan, amezketatik deitu zenduten, bertsoa kanta genitzan, gusto honeko albiste batzuk, izaten dira bizitzan, gaur estrenekoz pozik heldu naiz, ume koskor baten gisan. Lehen aldia ederra izan da, tazkena ez dadila izan. Badakit aurten ere, askok egindula, festa ona jartzeko,
alegin mardula, bertxok bukatuta oain, musika eta bulla, ta bihar goizaldean pozpozik kalkula, oaindik erdi honena gelditzen zaigula, oaindik erdi honena gelditzen zaigula. Eskerrik asko amezketa, agurrentzule maitea, topikoa izango da, pena eman dit joatea, baina geneukan guzia, nahi genuen ematea. Ispireta urnearra, ulertu eta pakea, amezketan gaur euskeraz, horrela egiteikea, baina importanteena, frontoia bete-betea, urrena etorrita ere, zabalik izan atea. Urrena etorritare, zabalik izan atea. Gure gogoa beti saio perfektuan, ideien sakonean txisten efektuan, gaur alako gai jartze ondo aletuan, eta alako herri bertso zaletuan, perezarik ez dago gustoko lekuan. Oltzako ikusmira, ez dugu berriketa, lasaitu naiz leno, ninen bilen zer gerta. Zaindu urmear hori dan euskeraren izketa. Munduan baldin balego horrelakoz beteta, obia litzateke munduaren lur buelta, segi ondo entzuleta, mil esker amezketa.